osasuna eta gastronomiaren arteko erlazioa zuzena dela ikusten da, ez? Eta argi dago. Zer ikusi da? Azken finean, gaur egun gomendio nutrizional asko dauzkagula, informazio ugari daukagu, baina orokorrean oztopo handi bat da gomendio horiek nolabait gure egunerokotasunean aplikatzea, ez? Nola egiten dugu hori. Eta guk hau BCC Innovationen egiten ditugun ikerketetan ikusi dugu, ez? Nola interbentzio holistikoago bat emanez, hau da ez bakarrik hezkuntza nutrizional bat, baizik eta sukaldaritzako baliabideak emanez, esaterako ze sukaldaritza teknikak diren osasuntsuenak egunerokotasunean aplikatzeko, gatza erabili ordez espezie batzuk erabili daitezkela, horrelako gauza sinpleak eta antolatzeko jendearentzat errexak diren gomendioak emanda ere, emaitza hobeak lortu ditzakegu. Eta bestalde, kontutan hartu behar da, eman diren garapen zientifiko-teknologikoei esker, badakigula pertsonak ezberdinak gerala, ez? Orduan, elikadura bidez edo gastronomia bidez osasuna sustatzerako orduan, beharrezkoa da jakitea aurrean daukagun pertson horren ezaugarriak, ez? Eta ezaugarrietaz ari garenean, zertaz ari gera, bere gustuak zeintzuk diren, bere ezaugarri kulturalak, genetika aldetik nolakoa geran, mikrobiota aldetik ze mikrobiota daukagun, eta hori guztia kontutan hartu behar da, interbentzioen eraginkortasuna handiagoa izan dadin. Oraindik bidea falta da, ez? Errealidade hau, pertsonalizazioaren errealidade hau aplikagarria izateko gure egunerokotasunean, baina guk argi daukagu elikaduraren arloan eta gastronomiaren arloan hau dela bidea eta hau dela etorkizuna.